Gaur San Rokeren jaieguna da, auzo hontan festa denez, goizean jeikita etorri gera, borondaterik onenez. Zenbat nekatu gintezke gaur, egun bat bada gehienez, ospa dezagun San Rokeren ta bere txakurra nomenez. Meza ederra osatu da, hori behar da nabarmendu. Jendea ona hurbildu da, ezer ezin zaio kendu. Egia esan gustora gaude, egualdia da mantendu. Meza hasita horixe ere, gaur egin zaigu zuzendu. Aitortu egin beharko dira, akzio eta pekatu, hortik aurrera jai egiterik, ezin zaigu debekatu. Kuadrilla ederra bildu zerate, goizean ginen laukatu. Meza ospatu dezagun beraz, ta meza ondoren geratu. Andoainetik eta auzotik, ona zerate hurbildu. Meza honetara urtero modun, zintzoan azaldu. Egia esan paraje honek, ezin dugu gaur hau galdu. Ohitura ona jarraitu eta urtero azaldu. Horrela egiten baita taldea, ta egin auzoa auzo. Jendea falta baldin bazaigu, badira nahiko arazo. Ta elkarte hau mantentzearren, mereziko du akaso. San Juanek zion ere inezean, ezin da uztarik jaso. Abuztuak 16 dituta, urteroko zita. Buruntza gaina utzi genuen, ona gaude etorrita. Ta horregatik ohitura ona da, ondo pentsatzen jarrita. Hemendikan guk ikusten dugu oso argazki polita. Bueno, honekin kulplitu aldegu, berorrek esan bezala. Iruditzen zait hortik aurrera, luzatzen ari gerala. Gu etzutera etzen tostenta, beraz uz dezagun ala. Beste sermoia gero izango da, mezak jarraitu dezala.